euskaltzain lagun batek esan didan bezala, hemen egin nahi dudana, hitzaldi baten aurkezpena edo besterik ez da. Hau da, gerorako egin beharreko lanaren nire ustez funtsezkoa den eta euskaltzaindiari eta euskalgintza osoari onura ohargarria ekar diezaiokeen lanbide baten hastapen proposamen bat besterik ez da. Hori askoren artean landu, eztabaidatu, findu eta adostu beharreko lana da. Izenburu bezala, Andres Egongi izandako hori laburtuz, hemen daukazuen hau jarri dut, ondo algoaz. 100 urteko araugintza ebaluatu beharraz jardungo dugu gaur. Jakina, lehenengo galdera da, zer da hemen da orain ondo joatea? Errez esatea, baina zer da ondo joatea? Korpus plangintzan hortaz dihardugu, ze jakina ondo algoa zen galdetu liteke hizkuntzaren erabileraz, osasunaz, gizarte giroaz, eskoletako irakaskuntzaz, hizkuntzaren prestigio lanketa, galdera horiek ere osasunarekin lotuta daude eta horietan ere ondo algoaz galde liteke. Baina gaur ez gara horretaz ari eman zaidan korpus plangintzaren alorreko ondo joateaz soilik baizik, gainerakoaz ez dugu hitz egingo. Zer eginda euskara batua sortzeko eta zer eginda euskara modernizatzeko? Hori baita euskararen korpus plangintzak bere baitan izan duen oinbiko egitura nagusia. Hizkuntza batu bat, eredu bateratu bat sortzea, eta hizkuntza horren barne moldaera egokitu eta zabaldu eta fintzea gizarte moderno berri batek dituen berezko eginkizunei bere osabetean erantzuna ahal izateko. Zer eginda beraz euskara batua sortzeko, zer eginda euskara modernizatzeko, beste hitzak ere badira hortako, baina horrekin ikuste guztiok badakigula zer den. Euskara batua sortzea jerga teknikoan, 1970 honako jerga teknikoan, nagusiki kodifikazio araugintzari dagokionez, 3 alorretan finkatu ohi da. Nagusiki da, bat, ortografia bat behar deutanok berdina, eta hori baino gehiago da, baina uz dezagun oraingoz horretan, hori grafizazioa edo deitzen diotea dituek. Beste bat, amankomuneko hiztegi bat behar dugu. Ezin ibiliko gara bat jausi eta bestea erori eta besteak arrapostu eta besteak erantzun da beharko genuke hori kendu gabe guztiokin jarduteko moduko zea bat, hitzaltxor bateratu bat. Horri adituek lexikazioa deitzen diote eta jakina hitzakin nola josi, nola deklinatu, aditz formak nola erabili, eta beste hainbat kontu sintaxitik hurbilago daudenak horri gramatikazioa deitzen dute, hori guztia da hizkuntza eredu bateratu bat sortzeko egin behar izaten den lana eta gurean egin dena, eta hori da zer eginda horretan galderari erantzuten saiatuko garena. Eta beste bada zer eginda euskara modernizatzeko alorrean. Hor adituek elaboration eta cultivation edo esaten duten bi gauza ez hain diferenteak, baina ez gauza bera sartu ohi dira. Jakina, hizkuntza bat modernoa izango baldin bada, eta hau bada neurri batean halako paradoxa, hizkuntza bat landu, osatu, aberastu eta piztuko bada korpus plangintzaren aldetik, askotan egin ohi dena da, alboko hizkuntza nagusien gero eta antzekoago bihurtu, esango diozu, baina nola zeurea egitea baldin bazoaz, bestearen gero eta antzekoago egiten ari za. Hortaz luze hitz egin liteke gaur ez da hemen, baina hala izan da Europako hizkuntza ertain eta txiki guztiekin, ez gehienekin, guztiekin. Hala izaten da. Erderaz, centro instantáneo de gravedad o centro de rotación esaten dena, nola esan behar dugu euskeraz? Hori izaten da galdera. Eta hori bezala beste 20.000. Tordun, zu ari zara
beste hizkuntza eta hiztun herri horietan 100 urteetako konzeptualizazio zientifikoz sortu diren lexia konplexu batzuei euskal ordaina bilatzen. Eta beraz, zuk zure baitan etzen nuen konzeptu bat etxekotzen ari zara. Hortan ari zara besteen berdin bihurtzen, eta horri Fergusonek 1968an esan zion intertranslatable elkar itzulgarri. Hizkuntza handian honela esaten dena, gurean honela esan liteke eta honela esan dezagun. Eta gu badakigu, euskara hemendik aurrea, hau agertzen denean, erdara handi hoietariko batean, hau dela. Elkar itzulgarri dira. Hori da elaborazioaren funtsezko puntua. Ez gara askotan horretaz jabetzen, eta begiak atzera itzuliko bagenitu, ikusiko genuke, 1982 inguruko Mitxelena eta Uzeiren arteko eztabaidan dagoen puntu nagusia hau dela. Intertranslatability. Eta hori da hizkuntzak modernizatzeko erabiltzen den puntuetako bat. Jakina, gero eta horretan ja idazleak eta gramatikoak izan oidia bide erakusle kultibatu egin behar da, landu egin behar da, eta gauzak izkera molde xume, alik eta xumeen, baina ala ere aski landu eta biribildu batean, gauzak esatzeko esaldi molde berriak sortu behar izaten dira askotan. A es menor igual que B esateko, euskarak berez ez zeukan ezer sorturik. Sortu egin behar zen. Hizkuntza landu egin behar da gauza horiek esateko. Ez da, beraz, lexiko kontu hutsa, hori baino gehiago da, eta kultibatu egin behar da. Orduan, zer egin da? Zaharra berri diot, gauza hauek gutxienez gurean Larramendigandik baitatoz. Askotan ahaztu egiten bazaigu ere, eta errasegi Larramendi gizon desegokitzat hartu baldin badugu ere, gauza batzutan erabat da diskutigarri eta alde batera ustekoa, baina beste gauza askotan oso begi ernea zuen, urrutira begiratzen zekien, kanpoko esperientzia konparatzeko gaizen eta gauza bideratzen ere bazekien. Beraz hor, izan dugu bide luze bat, gero aldatuz joan dena, eta funtsean gaur hemen araugintzari eta dagokionez erabiliko ditugun bi kontzeptuak, ingelesez honela emana daude. Codification deals with the normalization of regional, social, class, or other variations in usage via the preparation of recommended or official grammars, dictionaries, orthographic guides. Hori da, beraz, codification. The elaboration deals with the need for intertranslatability with functionally diversified languages. Hau, hizkuntza guztietan, hontan adituak lanean nahi dienean horrela erabiltze dute, eta guk beraz kontuan hartzea importantea deu. Eta esan deu, codification horretan dauda graphization, grammatication, lexication, eta esan dezagun, zer egin da honetan? Eta nola gero azaltzen da intertranslatability, guk elkar itzulgarritasuna esaten duguna. The modernization of language may be thought of as a process of its becoming the equal of other developed languages as a medium of communication. Developed language klabea da. Orain dela 118 urtetik hasita, Unamunoren garaitik, el euskera no sirve, no vale para la vida moderna, tenemos que dejar el euskera porque lleva el cáncer dentro. No es que se le prohíba ser usado, es que no vale por su propia estructura. Sería un sinsentido que los abogados en Bilbao hablaran entre ellos en euskera. Hori dana beak idazten du 1901, 2, 20, 22, 23, etengabe, ez da? Oinarrian, oker zebilen, bazeukan puntu batean informazio zuzena, eta da, el euskera no se usa en esos ámbitos. Eta hori egia zen. Baina, galdera egiten bazan, ¿por qué no se usa? Bere erantzuna zan,
porque el euskera no vale. Eta oker, zebilen zeharo. Tampoco otras muchas lenguas, el lituano, nahi dituzuenak, el esloveno, nahi dituzuen guztiak, tampoco se usaban. ¿Por qué no valían? No, porque no se usaban. Si los usas ya valen. Hori da garapena, el desarrollo, una lengua desarrollada, hortan zuen arrazoi unamunok. Gurea garatu gabe zegoen, baina garapen faltari beak ematen zion erantzuna zeharo okerra zen. Hizkuntzak garatu egin litezke, eta hizkuntzak garatu egiten dira, hiztun horiek garatzea erabakitzen badute eta hartarako gizarte ingurumen baldintza egokiak baldin badituzte. Gizarte ingurumen baldintza horiek dira erabakitzen dutenak garapena aurreatea ala ez. Ez hizkuntzaren barne osaerak. Beraz, zer esan dezakegu goigoiti jardun da kodifikazio araugintzaren eta modernizazio esparruan egindako lanaren zer esan dezakegu honetaz? Dudarik ez dago, eta honetan ez dut uste, inor kontra ateako zaigunik, lan handia eginda esparru hauetan, bietan, azken 100 urtean, gutxi gora bera. Ez dira 100 urte. Zehatz hasi nahi badugu eta aurrekari ugari daudela jakinik ere, etenik izan ez duen kate hori orain dela 125 urte hasten da, gutxi gora bera, eta badakigu hortan buru, une hartan zein diren. Berdin dit, Juanito eta Pepito, ala Pepito eta Juanito esan dezagun, Azku eta Arana. Biak batea hasten dira, honetan. Eta horrek ez du etenik izan. Kampionek aurretik dator, baina batez ere atzera begiratzen du. Bera ez da aurrera begira hitz hau nola esan behar dan, da hortan baizik, dialektoak nola diren, beak deskribatu egiten du, hau preskripzioa da. Hizkuntza plangintza preskriptiboa da, definizioz, naiz eta deskribapen onak oso oinarrian izatea komeni zaion. Beraz, lehen didator kontua, gutxi gora bera 125 urte. Gero, Azkuek pekados de juventud esate zituen haiek izan espalira, pekatu eginez palu gerotzan zerura joango. Eta hori ere ikasi egin behar dugu. Hau txarra da eta hau ona da, esaten dugunean, txarra zertarako. Horrek ze ekarri du. Horrek ekarri du gero etorri dan guztia, beraz, hain txarra ere etzen, galdegaia gaizki definitua egongo zan, bere elemento inkiridon, hobeto definitu ahal izango da, baina bere aurretik egite altzan hori. Ala gero etorri dia mejorak ua kritikatuz. 125 urteko bide horretan, funtsezkoak izan zian gero, hainbat, hori beste nunbait oain argitaratuko deu, 7-8 pauso eman zian, 1885 aurrera, eta 1918koa zitzein genuen arantzazun ez gauen sartuko, eta gero, 50 ingurutik egin den lana ere, eta hor, Bilasante eta Cruzbis eta Michelena, beraiekin. Askotan esaten ez bada ere, eta gero, etorri zian, arantzazuko Euskaltzalen biltzarra, 56an, eta gero 58, 19, 21, eta gero 24 eta 28, hori dana, atzetik dator, eta ez dago etenik, dago erabateko kritika. Ik hau proposatu dek, baina ni honekin ez nago konforme. Baina, beraz, ni irea horretan oinarritzen hau, ik hori egin ez pau, nik hau ez neukan esaterik, kate bada. Hori da kodifikazio araugintzan dagoen kate luzea. Zer eginda horren barruan grafizazioan? Bat, grafia bakar bat eztabaidatu, aukeratu eta jakinarazi da. Hori oraindik gaur zenbait hiztun herri txikik ez dauka lortua. Eztabaida bizian dabiltza nola idatzi behar diren hitzak, ze balio fonetiko, fonologiko eman hitz bakoitzari, kontsonante multzoak nola
idatzizko planora ekarri, eta dabar. Hori hemen egina dago, hobetu liteke, baina funtsean guk gaur badaukagu ortografia bat arautua eta milaka euskaldunek nolakoa dan dakitena. Euskaldun asko dia gaur Guipuzkoa GUI eta zerekin ordez Gipuzkoa GI eta karekin idatzi behar dela dakitenak. Euskaraz ari direnean gutxienez. Hori lehen ez zegoen. Hori lortu da. Ortografia araudi biziki bateratu bat egin da. Hortan aurrera egin da. Oin badakigu nola idatzi. Idatzi nahi badugu eta idatzi behar badugu. Eta jakina horrek balio du bai euskara batuaren eta bai euskalkien eta gainerako aldaera sozioekonomiko eta guztientzako, denentzako balio du ortografia horrek. Baita mintzabide laindu zaindurako ere, hortarako ere balio du. Hor, luzeago esplikatu behar da, baina guain ez dago astirik, hor pisu handia izan du zera Azkueren eta Leizalderen zeak erabakiak batetik soinu hotzen eta letra grafemen arteko batbanako korrespondentzia mekanikoa baztertzeko. Batetik, eta bi, sandi fenomenoen neutralizazio grafematiko zabala egiteko. Alegia, guk idatzi inola, gainean, oinez, oilo idazten dugu, eta ez inola, gainean, oinez, ilun, tabar, eta era berean, sandi fenomeno eta bestelakoetan, besoa idazten dugu, eta ez besua, besue, etxea, eta ez etxia, etxie, burua, eta ez buruba, mendian, eta ez mendilean edo mendilen. Hori dana, gaur, oroar, arkitektura nagusiari dagokionez lortua dago, eta esaldien eta mintzamolde osoaren baitako doinuera kontua ilunago daukagu, hor lan gutxiago egin dugu, agian ez zaigu iruditu han beharrezkoa zenik, baina hor ere hainbat pauso eman eginda. Ez naiz orain honetan sartuko, badakizue H-grafiak aparteko lekua izan duela grafizazio alorrean, azkeneko 50 urtean. Lexikazio alorrean ere, eta laburrari naiz, orotariko euskal hiztegiaz eta euskaltzaindiaren hiztegiaz, egundoko pausoak eman dira. Arau kodifikazioaz ari naiz, egundokuak. Eta gainera malgutasun ohargarria lortu da euskalki esparruko eta lekuan lekuko hitz altxorrari ere bere lekua eskainiz. Eta hori lotuta dago Pragako linguistika eskolaren flexible stability delako kontzeptuarekin. Egonkorra izan behar du hizkuntza eredu batuak, baina malgua izan behar du. Eta hori, geota gehiago ikasi dugu lortzen. Kostatu intzaigu, baina ikasi egin dugu. Beraz, araugintzaren ebaluazio xume horren barruan, kodifikaziotik modernizaziora pasatzen baldin bagara, hor urak bihurriago izan dira. Bizimodu hiritar modernoak hain berea duen terminologia eta prosa teknikoa, auzo hizkuntza nagusietan zabal eta sakon garatua, nabarmen landu da euskaraz, eta hein ohargarrian ez erabat, inundik inora, baina hein ohargarrian arautu eginda. Hemen, norabidez, ondo dakizuenez, alde handiak izan dira. 1950 ingurura arte, salbuespen argiekin, eta batez ere altu berekin darina izain pentsatzen, Ungaro bidea aukeratu genuen. Entenditzeko, telefono urrut izkin. Baita, danako lain bertzien. Usairik ere ez, hizkuntza greko-latinoekin. Bi mundu. Bien. Mundu hori luze hitzein ditik ontaz, oain ez dago astirik, hori 1950 inguruan alde batera utziz joan ginen. Eta entzun ondo, alde batera utziz joan ginen. Ez alde batera utzi genuen.
elkar itzulgarritasunaren esparruan aplikazio lan zabalak egin dira 50etik aurrea, eta gero hori zabaldu, sakondu eta eguneratu eginda, bai euskaltzaindiak beak, 8 urteko ikastola hiztegia, merkatalgo izendegia, eta hainbat elkartek, Eluia, Rusei, unibertsitateak, ondo ari naiz, bai, horra ari naiz. Komunikabideak, administrazio esparrua, hori edanak ari dira hizkuntzaren modernizazio lanean. Eta horiek direla medio Charles Fergusonek 78an intertranslatability esaten zuenuna, lehen baino askoz hurbilago daukagu. Hurbilago, besteik ez, baina hurbilago bai. Lan hori ez da lan tekniko hutsa izan. Eta honetan, geuk, neguandik hasita badugu joera uste izateko, hau lan teknikoa dela. Zuk kimika hiztegia egiteko bi gauza behar dituzu. Euskaraz egin nahi badezu. Euskaraz jakin eta kimika jakin. Eta punto, eta problema punto horretan dago. Ez dago puntoik. Horre badu parte. Bai, horre badu parte funtzional bat, nola egin, da hori dena funtzionala da, baina badu parte ideologiko argi bat, eta hori dano dakigu, baina ez dugu iskutatu nahi. Ez zaigu iruditzen esan beharri dagoenik, hombre, hori esan beharra ere, bueno, baina esan beharra dago, ulertzeko egiten ditugun aukerak zergatik egiten ditugun. Hor baito mamasa askotan, ez baita problema funtzional hutsa. Praktikan, lortzen ari garena ez da gerra aurreko eta 1950 ingurura arteko paradigma hungaroa alde batea ustea, baizik eta paradigma aberatz konplexuago bat eraikitzea, ura ere kontuan hartuz. Baina ez ura bera eta ez ura bakarrik. Hemen adibide batzu jartze izkizuet, ez da? Berezko itzaltxorra eta hitzera biderako baliabide klasikoak egoki kombinatzen saiatu gara, hortik atera dia. Elektroi talka. Talka ez dugu, asmatu, jatorra da. Egokitu egin dugu, zabalkuntza semantikoz. Elektroi hartu egin dugu. Ez dugu tximistizpi edo nik ez dakit zer asmatu. Asman genezaken. Eta asmatzen genuen eta ugari. Hor ja esan dugu, kieto, elektron, elektroi. Baina txoke esateko, ez dugu txoke esaten, elektroitalka. Indar oreka estatikoa, ez dinamikoa. Ja, baina indar gurea da. Eta oreka gurea da. Neurri batean berreskuratu egin du, aski galdua bai genuen, gutxi batzuk, orgetari aldeko gutxi batzuk, hiri inoiz entzun da diadanez, zer ekiten, baina besteak ez egiten oreka jazartzan. Eta guk hori ekilibriorako berreskuratu dugu. Beraz, ez gea beti hungaroen kontrari. Eta hor, indigenization eta purism horiek lotu, kombinatu egin ditu. Guain ez dago astirik. Gehiago hortaz egiteko. Lan handia eginda, eta hontaz gutxi hitz egiten da euskararen batasunaz dihardugunean gramatika alorrean. Handia! Badaukagu euskal aditz batua. Eta gainera uste izatekoa zen, eta guztiek uste zuten, hobezela hori utzi, ze letra xistrin bat egin sortu dien txispak eta ikusita, zer ez da sortuko, diezazkizukegu olakoak esaten hasten garenean bata bestearen ondoren. Eta atxerekin bizirik ibilizian asarreak, eta besteak plast, pasazian, ia eztabaidarik gabe, baina badago. Deklina bidea zizkia, guain tontokeri jutzei, baina lehen etzeuden oso garbi, Eta aorganikoa behar zuen hitzak, beharret zuen, eta mugatu mugagabe, hori dana, guain, irutze zaigu gauza txikia dela, 100ko pausoa izan da, hizkuntza eredu bateratu bat eskuratzeko. Eta gero ja hortik aurrea ze esanik ez. Izen sintagmen eta gainerako multzokatzen moldeen arauzko konfigurazioa, hori erabat gramatikatik eginda. Eta askotan ez dugu aipatzen, baina horrek ematen dio euskara batuari bere oinarria, bere soportea. Hemen egindan lana, nire ustez,
da egungo euskara batu landu eta malguaren doai altxor preziatuenetariko bat. Hor, prosa molde zaindu bat ari gara ateratzen. Beraz, ondo algoaz, hori dana ala baldin bada, ondo algoaz. Bueno, esan ditugularik, esan dezakegu, korpus plangintzaren codification, araugintza horren aldetik, ondo gazela. Eta ez dugu gaur bibliografian ikusten horren kontrako iritzia hondirik, beraz, badirudi onartuta dago, hori ondo egin dugula, oroar. Hobetu aldaiteke, bai, baina ondo egin dela. Eta zenbaitek esango du, bueno, eskeia praktikan dana egin da. Egin beharrekoak egin dira, beraz, ja, hemendik aurrea, ez dago gauza handirik egin beharrik, Badaukagu gramatika, badaukagu lexikoa, badaukagu ortografia, badaukagu terminologia teknikoa, beraz, zer gehiago behar dugu ba? Eta norbaitek esango dizu, martxa hontan hemendik gutxi da, euskaltzaindia sobran dago. Ja, egin behartzuna, egin du, punto. Horrek, ikuspegi horrek, ahulezia handia ditu. Hasteko, hizkuntza bateratzeko kontu hau, korpus plangintza iteratiboa da. Behin da berriro ikusi behar da, funtzionatu du, ez du funtzionatu, jendeak hau erabiltzen du horren ordez, ez dakiz zer, ez dakiz zenbat, eta zuek ikusten badezue, Real Academia Espainola edo frantsesa edo beste edozein erakunde arau emaile, behin arau eman da aski izan balitz, aspaldi bukatu zian, akademia guztiak. Eta nik dakidala, ez daude hilaginean, eta behar bada inoiz baino biziago ere daude, iteratiboa delako, aldian aldiko beharretara egokitzeko tresnak behar ditugulako, eta beraz, behin egin dugu eta bukatu da, ez da egia. Baina ez da hori bakarrik. Zergatik ez da lana bukatu? Gure lana ez delako arauak ematea bakarrik. Hizkuntza estandarizatzea, alkarrekin eta era sumean eta taberna zuluan hizketan hasten garenean, irutze zaigu euskara arau bateratuak emana eta estandarizatu izana gauza bera direla. Eta hori, hontan adituak diren mundu guztien ahotan ez da horrela. Ez da horrela, bi gauza dira. Gauza bada arauak ematea, eta beste bada jendeak, arau horiek jakin behar dituen jendeak, arau horiek badirela jakitea, askotan ez dira, iritsi ere egiten, guk Vladivostok nola idatzi behar den okerrezpanago esan dugu. Oain hartu zea, zerbait egiteagatik, mikrofonoa, eta jun herri euskaldunei galdetzen, ba, aldakizu Vladivostok nola idatzi behar den, ea ze esate juten. Eta zuk esan zu, kontxo, baina araua eman dugu ba, ja, gure lana bukatu da ba, ez, gure lana ez da bukatu, guk araua eman dugu, gehienik ere, oraingoz, iteratiboa baita hori ere, oraingoz araua eman dugu. Baina urrengo pausoak ikusteko dira. Urrengo pausoetan, jendeak jakin egin behar du arauei badiela, gustatu egin behar zaizkio, edota gutxienez, hoien beharra, interesa, komenentzia sentitu behar du. 2. 3. Ikasi egin behar ditu. Jende askoi gustatuko litzaioke euskara batuan ondo idaztea, baina ez daki, ikasi egin behar du. Eta 4. Ikasteaz gain, erabili behar du, eta ahal dela, entzun ahal dela zuzen erabili behar du. Eta hori dana gertatzen denean, orduan, ez lehenago, esaten da hizkuntza bat estandarizatuta dagoela. Beraz, araua ematearekin hizkuntza ez da estandarizatzen. Araua eman behar duzu, jendea jakin egin behar du badala, ikasi egin behar du, gustatu behar zaio, komeni bizan behar zaio, eta erabili. Eta orduan estandarizatzen dira hizkuntzak. Beraz, euskaltzaindiaren helburu estandarizazioa baldin bada, eta hein batean halaxe da, lan izugarria dago egiteko. Badakit justu nabilela, eta
jarraitu egingo deu, bestela ez dugu bukatuko gaur. Zergatik ez da, beraz, amaitu. Arauak ematea ez da Euskaltzaindiaren azken helburua, helburu horretara iristeko bitartekoa baizik. Arauak ematea bitartekoa da, ez da helburua. Helburua, eman dezagun, Eleizaldek, hemen gaizki ezarri dut, 1918an ezarri zuen goren gradura iritsi nahi ez duenarentzat ere, zeharek jarri zuena baino goragoko helbururik nik dakidala ez da geroztik inon jarri. Hoi baino helburu xumeagoa dituen ere, baina euskaltzaletasunaren oinarrizko irizpideak bere baitan dituen edozein formulazioarentzat ere argi dago zein dan helburua edozein lekutako euskaldunek, edozein lekutako euskaldunekin euskaraz egin ahal izatea, elkar ulertzeko arazo gordinik gabe, ez dizuet esaten arazorik gabe. Igo handu nola esatezian Andoni Sagarnak, eta horrenak izango dira, hortik atea kontu zezart bihurtzen ari garen, 35 bat urte edo, esatezian, ze problema izan zuten behin Zuberora joan, eta autoaren gurpila zulatu, eta taller batea edo joan zinatela, eta aizu, gurpila zulatu zait, eta euskaldun puru-purua, baina ez entenditzen, ez. Eta alako batia, herrota hantu, esan zizula. Claro, gurpila zulatutik herrota hantura badago aldea. Eta beraz, euskararen batasunak lortu nahi duena da, hoiek bateratzen saiatu biltzen elkar ulergarri izan daitezen mekanismo linguistikoa jarri. Hori bakarrik ez da nahi. Eguneroko mintzagai arruntez gain, ordura arte erderaz landu eta bideratu izan diren gai jaso formaleaz euskeraz jardun ahal izatea. Ez barkarrik, sukaldian, etorrita zemoz, Antonio, zemoz ibili gaitu gaur da, ondo, pabrika ondo joan nau, baina geho zea horte gatea, de beste hori eta bueltakuan banen torren da, hori ondo dago, gauza bada, baina hortik gora jardun nahi dugunean, hartarako hizkuntza eredu eta baliabideak sortzea. Eta zer gehiago nahi deu, euskaraz ez dakitenei, eta gure artean badia bizpairu, euskaraz ez dakitenei, euskaraz ikasteko hizkuntza eredu bateratu bat eskaini, alden urrien. Beraz, arriskua daukagut horregatik esaten dut hau, helburu beteaz, estandarizazioaz ahaztu eta baliabide hutsetan, norma arauetan zentratzeko. Arrisku hori guztio dugu, eta nigandik hasita esaten dut hau, gehiegitan uste izan dugu, arauak ematea zala zentrala, eta bai, oso garrantzitsua da, ez zer kentzen, baina helburu betea, ez da hori. Bueno, hemen badaude honi buruz, hau dana argitzen dutenak, baina orain ez gea iristen. Jakina, estandarizazioaren funtsezko osagaia onarpen soziala da. Onarpen sozialik gabe, arauak izango dituzu nahiainat, pentsatu latina nola dagoen, 5. mendetik o 4. noiztik daba, gramatikaz eta arauez eta ongi idazteko zehaz eta baita gaztelaniaz baizik etzekitenek latina ikasteko, gogoratu, Nebrisaren 1982ko zera liburua latina ikasten laguntzeko zala, besteren artean. Nahi dituzu liburuk ateako dituzu eta arauak ahola dia eta ahola da eta bestia da, baina gaur nik ez dakit Vatikano mainortik kanpoa, ez dut uste jende asko dagoenik behen artean egunero jotake latinez aidanik. Arauak ematea gauza bada, eta guk nahi duguna bestea. Pentsa noraino dan hau importantea. Jendeak uste du, baina arau emateko orduan behintzat teknikoa utzi, jainkuaren izenian, hor behintzat teknikoak gaindu behar dute. Hor behintzat, bai. Geo ikusiko, zuek nola lardazkatze dituzuen gauzak, baina arauak teknikoek emandakoak. Eta hori da, gezurrik handienetako bat, guztiok asumitzen duguna, beti asumitu duguna.
1000 adibideren artean bat ekarri dut ona. 1900 Mikel, urreratu. 1919 Euskaltzaindia sortu, eta berehala, 1920ko urtarrilean esan zen, gramatika barkatu, ortografia bintzat bateratu behar dugu. Gure artean gauza asko zeon ordurako bateraturik edo bateratze bidean, baina beste gauza batzuk ez. Nola idatzi behar da etxe? Hoi bintzat jakin beharko dugu idazten, ala? Edo txori. Bi arau zeuden. Zientifikoarena, azkue, eta burrukalari Danian sartu behar zuenarena, Sabino edo Sabinoren jarraitzaileena. Eta orduan zer behar zuen, ese gangarduna etxe badakizuen nola idazten zuen, da bestela ikusi Azkueren hiztegia, nola idatzia dagoen, ante isarik ez duzu ikusiko bat. Eta hasten dienean, behen artean, paperetan, bata bestia izaten, kontuz, zeinek atea behar du, botazioak egin aurretik, astebete lehenago, hasten diatita batzuk. Beitu, Eleizaldek, eta Eleizalde bazan inor izatekotan, Sabinoren oinordeko, naiz eta funtsesko gauzetan 180 graduko aldaketa txiki bat eragin zion Sabinoren hainbat formulaziori. Baina, grafian behintzat mantendu behar zen Sabinorena. Eta honela esaten dio Bruseni. Brusen badakizue, nor zen? Azparneko Miriku jaun, euskaltzale handi, eta Brusen zan Azkueren lagun ezin minagoa, Sarritonek behin da berrio erakutsi digunez. Honela idazten dio, astebete leheno erabaki hartu, baina astebete lehenago. Eleizaldek, Bruseni. Ez, hemen gea. Dakusdanez, nik, Eleizaldek, laster beste batzaldi batera deitzen gaituzte, hala izan zen handik astebetea. Ta idazkera edo ortografitzaz jardungo ote dugu. Uste dut, izki baten bakarrik izango dala eztabaida. Isa ala ese gangarduna. Bai dakizu, Azkuek, azken hau eusten duala. Ostera, enparau guztiok, ala getienok, Bizkaita Gipuzkoan behintzat, lehenengoa isa. Nire buruz isa hartzen ezpadogu, huts handia egingo dugu, eta euskeldun gehienen artean gure nagozigoa galduko dugu. Ez gaitu inork jarraituko eta. Beraz, hainbeste nekez eraldu dugun akademia hau laster eroriko litzake. Hor ikuste aldezue irizpide tekniko bakar bat. Irizpide intralinguistiko bakar bat. Ez, irizpideak soziolinguistikoa dira, soziozentrikoa dira, ez linguozentrikoak. Handik astebete egintzan batzaldia, urtarrilaren 8an, eta han erabaki zuen Euskaltzaindiak, Euskal Ortografia araua, autarki bidez, jakina denez, eta gehienak etzian Sabinoren eskola politikokoak. Isaren grafiaren aldeko ikuspegi soziologikoa nagusitu zen. Zuen nahi zuen erabaki, baina haze ridikulo egingo deun, gaur euskeraz idazten duten gehienek idazten duten hori alde bat eusten badeu, Nei ez esan, ese gangardunak funtxean, ese fonema baten aldaera bustia baizik ez duela adierazten, jendea izolako kontuik esan, Nola idatzi behar da, ala, maisuak ala esan digu, ala. Hori, itxutasuna da, hori da, gizarte giroak berez dakarren oinarrizko formulazioari bere lekua aitortzea. Ez beti, ze handik, egun berean, erabaki izan, hori ere maisuaren abaizan, erre gangarduna izango zala, eta ez erre bikoitza.
baina gero, eta iparraldeko euskaltzain lagunok ongi asko dakizuenez, Gabelek garrantzia handia izan zuen horretan 1927-28an, eman zituen oinarrizko irizpide batzuk esateko, bai, bera, teixarekin ondo dabil kontua, baina erregangardunarekin, honekin, ez. Eta gero, hor erretiratu, intzan erregangarduna eta errebikoitza atera zen. Baina, ia beti elementuak extralinguistikoak zian. Ez zian linguozentrikoak azalpenak, soziozentrikoak baizik. Mikel, lastima du, baina 10 minutu. Gustora gaude, baina... Berdin gertatu zen Koldo Mitxelenarekin, 1978an. Bere txostena guztio dugu ezaguna, alde askotati da zentzudun eta benetako pisuz eta ongi bildutako formulazioa, baina ez zuen ebitatu ehundoko txispak eta eztabaidak ateatzea. Ez linguistikoki txarra zalako, nork esango zion Mitxelenari, bere formulazioa, perspektiba linguozentrikotik, okerra zenik. Bestelako kontu gatea zian, hemengo asko badakizu, baina hori komunistena da, baina hori ez dakiz zer da, hori ez da oso gramatika ez da. Eztabaida haietan, ikusi zuen nia, baina, nahi dizuen guztia esan, baina gato zen muinea. Eta muinea zer da? Eta Mitxelenaren hitzak izan ziren, arrazoi biologikoak. Bera, hemengo linguistarik hoberena zen, baina bere erabakia oinarritu behar zienean, arrazoi biologikoak, hau da, jende gaztea bide hortati doa. Oie ikasuin behar dieu. Gerra aurreko azken sobrak hiltzen ari zarete eta bestiok ere bidean goaz. Gazte ikaso egin behar dieu. Hortan izugarri zentzuduna izan zen orduan eta handi gutxira Lafit. Esate zuenean, ortografia batez ere hegoaldeko jendearen beharra kontuan hartzazue, ze iparraldean zoritxarrez ez daukagu alako indar soziologikorik. Ez zuen esaten ez daukagu alako ezagutza linguistikorik. Bazuen da ona, Oizeak, Lafitek. Baina konturatzezan plano extralinguistikoan, perspektiba soziozentrikotik, zegoen indarra purra hemen alde honetan zegoela. Hori beti gertatu da. Orduan, hori horrela dela jakinik, galdera da, zer egin behar da benetan ondo goazen, ala ez goazen, eta ikusteko, eta lehen da bizi egin behar da, ezur mamitze edo implementazio lanarekin uztartu behar da korpus plangintza. Ez da aski arauak ematea. Hori gero, implementatu egin behar da. Era askotara implementatzen da, irakasleei euskara batua erakutsi zaien neurrian eta haiek gelan darabilten neurrian, hor badago euskara batuaren implementazio iturri handi bat. Komunikabideak horretaz baliatzen diren neurrian, baita ere, Andresek bere estilo liburua edo nola da barkatu, argitaratu berri duelarik. Euskara batuaren eskuliburua. Bai, eskuliburu argitaratu duelarik, hori dudarik gabe implementazio lana da. Hori funtsezkoa da, ez da bakarrik kodifikazio implementatu egin behar da. Eta gero, implementazio hori, hemen, esplikazio guztiek emana daude, baina guain zinge hontan sartu, ez da hostirik. Ara, gauza bada, gatozen ebaluazioa, eta ebaluazioan, esaten du Fishmanek, hau, korpus plangintza guztietan sartu beharreko atala da. Ebaluazioa ez da geroko petatxo bat, ez hasieratik eta etengabe, hizkuntza plangintzaren, korpus plangintzaren formulazio paradigmatikoan sartu behar den atala da. Eta beak esaten du, ebaluazio hortan, praktikan gero 3 galdera soziologiko ateako dira. Nor arduratuko da ebaluazioaz? Who conducts it?
zer moduzko ebaluazio egin da, gero hortaz fiatu ahal izateko. How good is it? Eta 3, nork egiten dio kasu, edo nork egingo dio kasu. Ze inor kasu egingo espadio, igual alperlanean jarduteak ez du merezi. Galdera horiek importantea dira. Oro har, ebaluazioa gure artean eta honek lasaitu ite gaitu. Mal de muchos, epidemia. Hemendik kanpora ere horrela dira kontuak. Within the process of language planning, evaluation appears to have been the least frequently used technique. Gutxien erabiltzen dugun teknika da evaluazioa. Ez gu bakarrik, mundu zabaleko hiztun elkartetan. Little information is available on language planning and evaluation. Izugarrizko informazioa da kodifikazioaz. Izugarria edo handia, implementazioaz, elaborazioaz, izugarria modernizazio alorrean, baina evaluazioaz gutxi. Nik honi esan izan diot, deabruak urbedeinkatuari baino beldur handiagoa diogula euskaldun gehienok evaluazioari. Entzun kieto. Ni ondo joan nire bidean, da ez hasi nahi oain ondoari naizen ala ez planteatzen. Baina beldurrak beldur, beharrezkoa dugu ebaluazioa, funtsezkoa da. Hemen esplikatuta dago, zergatik, oain ezkia hontan hasiko guztiak ikusten, ez da bastirik. Ez da bastirik ez. 3 minutu. Orduan, hemen betiko galderak dira ebaluazioaren inguruan behar ditugunak. 8 galdera. Zergatik eta zertarako ebaluatua behar da. Egiten ari garen korpus plangintza. 2, ze ebaluatu behar da. Eta hor, espezialistek esango digute 3 gauza. Attitudes, gustatzen altzaio jendeari guk egiten dugun korpus plangintza. Knowing, ikasi aldute, ikasten ari aldia, zen neurritan dakite zer bai eta zer ez. Eta use, erabiltzen aldute, nork erabiltzen du zertan zer. Eta nork ez du erabiltzen zertan zer. Ez dakigu. Hainbat gauzetan, bestetan, bai. Nor ebaluatu behar da? Ze pasako litzake geure burua ebaluatuko bagenu euskaltzainok? 100 galderatxo pasako balitza izkigu. Zuek erabaki dituzen kontu dia danak, hau nola da? Ikusi egin behar. Badakigu, utxean ez litzakela geldituko, baina beldur naiz 100 ere ez ginakela iritsiko. Nola ebaluatu behar da? Funtsezko galdera da. Zer leku dute ebaluazio horretan teknologia berriek? Ni honetan ez naiz jakitu, baina hemen badago hortan jakituna den jendea. Eta teknologia berriekin jakina, analisi soziologikoetarako, estatistika kontu, hau nola egin behar da, hau dana pentsatu egin behar da, hau ezin da astebetean planteatu. Nork ordainduko du hori? Ze galdera hori ere ez da polita izaten, baina gero, erabakia hartu behar duenarentzat funtsezko elementu bihurtzen denez, hobe hasieratik kontuan izatea. Eta nola txertatuko dira ebaluazio emaitzok eguneroko jardunean. Ze txertatuko ez baldin badia, alperri da. Zergatik eta zertarako ebaluatu behar da? Self-fulfilling prophecy aldentzeko. Herriaginten dirubideak egoki xahutzen direla bermatzeko. Jokabide okerrak baztertuz eta zuzenak hobetxiz, euskalgintzak errazago eta probetxo ondioz aurrera egin ahal izan dezan. Hortarako. Zer ebaluatu behar dira? Labur, behian esan dituguna. Jarrerak, ezagutza eta erabilera. Guztiak izan behar dira kontuan. Jarrerak ere oso garrantzitsua dira. Oso. Nork ebaluatu behar du? Ondo, horian naiz? Noren ardurapean, biztan da, niretzat, euskaltzaindiala hortarako egokiena. Arduradun. Noren bidez, hontan, nire ustez, kontuan hartu behar dira lantalde teknikoak. Batzu puntualak eta besteak epeluzekoak, batzu publikoak, besteak pribatuak, lehendi daudenak, besteak ex novo sortzekoak. Baina euskaltzaindiak ez du ahal dela gauza berriak sortzen hasi behar.
Hainbat iniziatiba sortu da azken hamarkadotan, akademia barruan eta handik kanpora. Ez naiz orain barrukoetan hasiko. Kanpokoetan, maiz asko erakunde publikoen, Jaurlaritzaren, da Nafarroako Foru Gobernuaren, Foru Aldundien, EEP-ren, da zenbait udalen, unibertsitateen, da berariazko ekimene sortu dira, haien babespeko laguntza bidea jasotzen duten beste batzuk, taulakoak ere, badira. Oro har, Euskaltzaindiaren beraren lanabesez gainera, ebaluazio lan hauetarako aski egokiak dira lantalde publiko eta pribatu horiek. Horiek koordinatu egin behar dira, horiek lotu egin behar da, horien lanak hobetu egin behar dira elkarlanean. Nork ebaluatu behar duen, lehen zerbait esan dugu, adibide batzu baizik ez ditut hemen emango. Koordinatu egin behar da, bigarren puntura jarri da. Lehendik lanean ari diren taldea kontuan izan, funtsezkoa da. Ezer berririk sortzen hasi aurretik ditugun indarrak, baliabideak eta know-how hori geureganatu, osatu, bateratu, koordinatu. Orduan, koordinazio horren bidetik, adibide batzuk eman ditut, ondotxos gehiago eman ditezke. Labairu, Eluiar, Uzei, Soziolinguistika klusterra. Hoiedanak korpus plangintzaren alorrean kontuan hartzekoa dira. Eta gero hortik ja, parte modernizatu agora pasatzen baldin magea zenbait gauzatan, unibertsitate esparruan ere badaude oso ikergune interesgarriak, bai fakultatetan da bai bestelako ikergunetan. Hoiek ere kontuan hartzen jakitea azierto handia izango litzateke. Mikel Luzapenen gabiltzak. Bukatu da? Bai. Bueno, utzi ezueba azkena esaten. Nola ebaluatu behar da, badago azalpen teorikorik, hemen nola ebaluatu beharko litzaken esaten dut, eta, hau ere bai, nola txertatuko dira, norentzat ari garen lanean, minutu erdia. 7 kolektibo hauentzat ari gara lanean. Komunikabidetako profesionalak, idazle kazetariak, ikusentzunezkoetan berri emankizunetako esatariak, ez hainbat elkarrizketa arruntetakoak, argitaletxetako eta lantalde teknikoetako ikasmaterialgileak, erakunde administrazioa talda lantalde teknikoetako orrazketa arduradunak, Euskaltzaindiak badu berea, guztiok arauak 100% ongi beteko bagenitu, ez genuke orrazketa arduraduni behar. Honek, oinak lurrean jartzen laguntzen digu. Hori ez da inolako mespretxu, estatu batoko unibertsitateek ere badute figura hori. Onespen aztertzaileak, ikasmaterialetan, itzultzaileak, parte ohargarri bat gaur itzuli egiten da, eta hizkuntzazko gaitasun azterketen prestatzaileak, azterketariak eta azterketa zuzentzaileak. Beraz, zergatik eta zertarako 100 urtez egindako lana zuhurkiro aztertzeko. Euskaldunei hizkuntza eredu baliagarriagoa eskaintzeko, ze orduan badakigu zer erabil dezaketen da zerrez. Eta hizkuntzaren belaunez belauneko transmisioa errazteko. Hizkuntza beraientzat errazagoa baldin bada, hizkuntza errazago transmitituko da. Egingo aldeu apustu, eskerrik asko.